Ongi etorriak, ideien ganberaren beste atal batetara. Gaurkoan gurekin dugu Bixente Dorronsoro. Ongi etorri, Bixente. Eskerrik asko. Bueno, aurreneko galdera, pixkat izatea, bakoitza bere burua aurkeztea. Guk iteduna oino beto ingo zuela zuek. Da orduan, hoxe ingoizu lehenengo galdera pixka behotzeko. Pues ni Bixente Dorronsoro, atango txatainena etxen sortu, jaio eta bizi naizena. Ikasketaz urduan beste aukeraik ez, eta Madrilen mendi ingeniari tekniko ikasineanik. Eta uedalata, pues, 82 aurreako mendeko urte horitati hasita, pues hortxe, txapuzean do. Segin ustean, hemengo garai hartan estaduko ikona izan dakoa, urduntxe transferentziekin eta Jaurlaritza pasautazioan Sefokona izenakin. Eta, handi batatako udako lan bat eiteko historiekin, hasi nioan mundu honetan pixka bat mugitzen. Eta justu, gaur horrexan egon, eta garai hartan tokatu zitzaian lehendabiziko lanua, Lizartzako Otsabio mendin planoa, gero izango zana, argazki handi batekin jotu egin zuten, metro karratuko argazki handi batekin, menditi zehar, markatuz, nundi noa ze izan marratzen, mugan nuntzien, da bat, beste. Gero horrexako menditako eitxekoan inoan, eta horrexako lehendabiziko jende, urduan ezautun dituanik, Lehasako Jose eta Txuinezarreko Jose, bat alkate eta beste zinegotzi, etzeka zein zer kargu, baina behintzat, eta hola, gero Jaurlaritzantzako lanen izan inoan, denbora baten, Gipuzkoako, Euskadiko baso inventarioa aiteko lanetan, Gipuzkoako ardura izan nian, eta geroa, baso elkarten honi joan beste urtebete eta pasatxo, bitarten laun batzukin enpresatxoa sortuta txapuzila egiten ebai, eta 87 jubilatu naizene arte, iaz, aldundi sartzeko aukera izan nian, eta izanok trago oso txarrak pasatuta ere baitarteka, baina zoriontsu nire lanakin, eta zorionekoa lan hori izatekin. Ni bezalako tipo batek, ni bezalako tipo batek etzekeat, ni bezala pentsatzen duen tipo batek, pentsat nikan izan den aukera nire lana garatzeko, ez diat uste beste inun ahalko nunik. Eta nik alde hortatio zeukeat, eskerra, nik nerea emango nian noski, baina nik netxe izan da aldundintzako eskerra beste egitzen bet. Eta oantxe arte. Ia urte bete jubilauta esan dian bezala, 75 egin utzi nian, utzia zintzien, zerbait diauko nian, baina etxean posibiliadik eta holaxe, gaur hemen ikin. Aurreneko galdera bat hasieran bukaeran, beti izateaz, askotan espero gabe edo sondo noa zatozten ez dakizu, Eta, ze espero zuen elkarrizketa ontatik galdetu nahiko nizuko. Bukaeran berriz egabetuko izute, esperotako abete da, no ez, baina? Ze espero. Nik esperoko nukeen adek alderdi publiko aldeti eta baita ere nire basogintza o basok ze espero leiken, ze nola jun beharko liaken edo azaltzea aukera hori izatea, eta neonek trebezio hori izatea ala izan dadin, ez? Nire ikuspuntu hori behintzet azaltzea aldan argiena, nire lanbidea zein izan dan, zertan empleatu nahi zen, eta hori azaltzea. Hori izango nikek nire helburu, nire nahi, ikusko edo. Bukaeran ikusko edo, balortuko edo. Bizkat, basogintza zaitu zehatzuk ematen, bizkat, orokorretik hasita, geho jungo gea, bizkat, aterrizatzen igual gauza konkretu gota. Bizkat, basogintzan ingurun, zure azalpena, ozuk basogintzan nola ulertzezun, jakin nahiko nuke. Guk karrera garai hartan 3 urteko hauan, lehen peritaje gizeneko, handizetorrean, da perituen montasetin, ingeniero tekniko forestalea, 3 urte eta 3. urte gendokean asignatura bat selvikultura y repoblaciones, izena zuna. Selvikultura dek basogintza. Selvikultura ematen zioan katedra dune, don Antonio González Aldama. Dituan don, du digabe.
bigotetxo hola, betaurreko, eta pipe hauan. Eta pipe gataretzen egiten, klaro. Aurreneko unean jarri zitzaionen, tarima gainenan, eta arek esan zona, nahi itzea gaztu eta itzea gaztuko. Selvicultura. ¿Qué es la selvicultura? Selvicultura es producir conservando. Porque si se produce y nada más, no es selvicultura. Y si solo se conserva, tampoco es selvicultura. Kitxo. Netzak oidek definizio garbie, basogintza ze izan behar don, are eta gehiago pentsatuz gizakio, gure gizarteek, basok ematen ditun onura zuzenekok, egurre bezala, zuegurretako biomasa dala, hau bestea, perretxikuk, landarak, zer gauza zuzenen jasolik enue behar deula, nahi eta ez behar deula, eta hue ekoitzi behar daukula. Gure eitxeko dala hue ekoiztea. Eta bigarrena noski, zaintzea guk ezautu deun hoi, atzetik datozenak ezautu dezaten eta izan dezaten. Oidek, basogintzat, oidek ni bezalako jenden eitxekoa hoi izan beharko likek. Gaurko honen, nire ustez, gaurko honen bakarrik ez, ja desente demorati dela, gauza beste nola ja jundazerek, ez da, pendulo mun aldeatea eta bestea, lehengoak aitzik izaten zien bakarrik ekoiztea juten ziela, bestei behidatu ba. Eta neurriaten ala izango ban, baina baita ere gauzak kontestualizatu inberdie. Gentozen leku batetio, 1902 urtean aldundik kontratatzen dik Lanuza o Ganuza, holamuz apellidozon, mendingeniero bat, Gipuzkoako inventario bat eitxeko bazela. Eta gizonarrek atatako konklusio nausina ban, Gipuzko era un erial. Zeban, enpe lotaz. Zeatio, gentozean, industrializazioa, gentozean, populazioa aumentatu zan, natio, lur guztiek, aberek gizentzeko, gizakik beak, bertzulako, eunero, garie, obat, beste, inberra zeuzkean. Orduan, zerean, bastar guztik zerean landuta, gizakik danak behartzetuan eta zeuzkean danak landuta. Etorrean industrializazioa, gizakik ja hori hainbeste beharrik itzean izan, eta etorrioan, basogintza, reforestazioa, zein behartzen lurraikin. Jende aldatzen hasi joan. Eta jende aldatzen hasi izanek hortan, jabe pribatui, nire alanok, gure txek badizkik terreno batzuk, eta ni mantentzen dizkie momentun, eta jabek nahi donadek, beak egiten don lanue, han jartzen da nue, etorri da ella, ondo etorri da ella. Ze ikusten don, ispilu hartan begiratzen dut, eta joño, han ondo zeok eta beste ondo zeok, eta jei kopia, ez dik beste egiten da. Hoi eintzian, hemen jendeek. Kritikatzea, bilakaera hoi, gaurko eguneko ikuspegitio, usten diat ez dala justue inundiore ez. Eta gaur bez gatxeudek junda, lehen ekoiztea zanura, gaur de justu ez ekoiztea, ez ikutu. Okutzi, natura, ez dakizer, bakizer da, hoi ez tek basogintza, hoi ez tek sustengarrie. Sustengarri izateko, ez tek Bixenten definizioa, Europan aspaldi sortutakoa dek, behar hemendizkik, hemendek mai bat, hau ezela, 3 zutabetan, ehasen dana, zutabe ekologikoa, zutabe soziala eta zutabe ekonomikoa. 3etatik batek failatzen baldin bada, o ez baldin bada hau, ez da sustengarri, ipuntua. Orduan, nire ustez gaurko honen arazoa hortzeok, jendeentzako oso politedek, dana berdea, dan ez dakizer, da makina bat mendin ikusi ezkeo, arren hotxat, arren lokatzak eta bat, beste sekulako molesti ematen zigutek, eta hori dek, usten diat, deskuadrauta garela oso. Zeket erantzun dean oestean, baina... Oso ondo, Ez pixkatola ikuspegi orokor bezala, nire oso interesgarri izan dela. Pixkat jetxiko gea, igual pixkat zure lanbidea ipatu zuez, pixkat batez ere onura publikoko basoi behidako lanketan ibilizea lanen, aldundin batez ere.
Eta, bueno, pixkat, igual diferentziatzeko, ez dena aipatuzu zea, pixkat ze alderdi dauzkan, edo pixkat horrek ze funtzio izango luken, basogintza orokor horren barrun, edo pixkat zu nola ikustezun, jakin nahiko nuke. Bueno, lehen da biziko, esan beharko nikek, Gipuzkoan, eta, bueno, beste gure lurralde Araba eta Nafarro eta Bizkaine bai, foruen esker, eskumen bere izan don, eskumenetako bat basogintza, bason kudeak eta baso arautzea izan dola Gipuzkoako Foru Aldundik. Gero, Gerra Zibil etorri zanen, da ez dakiz zer da bakizer, provincias traidoras, Bizkaita, Gipuzkoari kendu intzitzaion eskumen hori, Nafarroak eta Arabak mantendu intzien, bere estatus propio bat, eta hemen ezoan izan. Gero, hori, esan dean bezala lehen, etorri zienen transferentzik, autonomi ziela eta etxiela eta bat eta beste, Jaurlaritzara pasatuan eskumen hori aurrena, eta gero LTH, Lei Territorios Históricos udalako horrekin, aldundietara. Orduan, aldundin eskumenadek baso hontan zer egin, nola egin, batu beste arautzea, baso publiko zein pribatutan, eta baita ere, onura publiko deklaratuta dauden mendik, zati mendi guztiek etzeudek, ez da udalan mendi guztiek ere etzeudek onura publikoko bezala deklaratuta, haien kudeaketa. Oidek, aldundiri tokatzen zaion dagokion eskumen bat. Orduan, nire lanbidea aldundin, hoi izan dek, ni inkorporatzen ditzanen 87, nire nagusia izan Albora Unosekin batea, guk generaman, orduan, hori ibaian, aldeek batea eta beste ematen zituen, agasi Otzaurte Parzonerio esaten zaiona, Aizkorri inguru hortatio, eta hori ibaiak ematen don dana, Aralar, Ataon, Idiazabal, hori danak, Usurbil, harrapatzen genduen arte, oioan gure lurraldea. Garai hartan, bi ataletan gendean zatituta, eta atal bakoitzak ematen genduan, bai onura publikoko kudeaketa eta partikularran ardura ere. Eta, bueno, hola, hasi ginuztean. Herri onurako mendik, bat jakin behardik, izendatzeko behar dituztela bete baldintza jakin batzuk. Eta baldintza horik menditako arauen idatzita zeudek. Hori betetzez baldin badizkie, ez dituk izendatzen. Izendatuta jartzen baldin badie, ondoren datorren kudeaketak egin behar donadek lehendabizi dauzken izendatzeko izan ditun baldintza horik mantendu ditzala mendi horrek, eremu horrek, eta hoi ala izan dadin kudeaketa teknikoa eta basozainen lana eta hori dana aldundik jartzen dik, eta baita ere inbertsiok egiteko, ez diat esango euneko inbertsiok egiteko ardura daukenik, baina inbertsiok egiten dizkik beak motu propio ere. Orduan, egia danadek, Gipuzkoako udalak, danok gogoa etorri dizkien batzuk izan ezik, Orexa, neonen herria Ataun, inbeste, zeudek, herri onurako mendi badituenak, baina herri onurako mendi horitan egin beharreko inbertsiok egiteko gaitasunik ez dutenak. Orduan, horietan eta gehiago, ni behintzat hartan alegindu izan du nok nire bilbiden, kargatzen dek aldundiko aurrekontutio, urteko aurrekontutio, inbertsiok egiten. Noa jun zer egin, hombre, udalak dituk jabeek, kudeatzaileek aldundiko teknikarik o aldundiko politika markatzen dutenak dituk, baino jabea udaladek. Udala jabea dan aldetio, noski jabeekin tratatu beharra daukek, zer bai o zer ez, o lo que sea. Horrezan barra daunadek, udala jabea badek, baina beak nahiko lukeenik ezindik egin herri onurako deklaratuta duen mendi baten, eta beste aldeti ere ez, aldundik ere de kudeatzailea, baina aldundik ere nahi dunik ezindik egin beste baten jabetzako mendi baten. Hortzeok, nola bat ekilibrio, batzutan erresago mantentzen dena, beste batzutan oso zaila dana, baina hortzeok. Orduan, ni bezalako personajentzako
udalen daon jendeekin harreman on bat eukitzea, ahal izan ezkio gainea, baita ere personal mailan ere harreman ona izatea, dek ikera garri. Zatio, eozer gauza tratatzeko daukek errestasun bat, telefonotio jotzen dianen hiri, oik jotzen dekenen, aurpegi jartzen dio, badaki zenekin eizen, eta gauzak nundi noa, oez, bat, oeste, eta hori, planteatzen dekena, printzipioz, dek, ire ustez inguruarentzako momentu baten egokiena zer izango litzaken. Pentsatuz, nahikuke pentsatu, beste aldeko gulertu behar dola hori. Eta hoi planteatu, kontrakoa planteatu, ie jornalen ez daula difentzik. Benetan, gue planteatzen baldin badek, dala sinisten dekelako, ure litzakela, momentu honetan eta etorkizune behira egokiena. Eta hori dek nire ustez herri honurako mendin kudeaketan jun behar dona. Baita ere, nire nausiarrek hortik jotzen zian, ni gainbeste ez gauza esan, egi esan, herri honurako menditan kargatu nola batxe bertako landare din suspertze hori. Ez ni horren aurka etzekeat por principio nahuelako, baino, nire ustez basok ezin lehizkek egon aldundik zenbat diru jarriko zai. Ez baldin badauke zerbaiten etekin materialik, etekin hortatio mejoras o hobekuntza fondoa juten dan 120 ez baldin badau diruik, momentu baten izan lehike kolapso bat, eozin gauza izan lehike, bideek izurra diela, luizik ez dakizera, o aizete bat, o zute batek kiskaltzio bat indola, eta ez daukek harri buelta emateko moduik. Orduan, behar dik implikazio bat nere ustez, herri honurako menditan ere, ekoizpenan aldea. Eta dudigabe, gaina, dudigabe, bertako landarak dien, hemen pagarik, nausi, aiztik ezer gutxi, baino, pagarita nausiki, pagarita tio, atabardik etekin, si o si. Mentxe beran lizartzantzeok, zerrategi bat, nausiki pagoa zerratzen duna. Nonbaiteti ekartzen dik. Azpeitintzeok, beste enpresa bat, mueblek eta montatzeko eta egiten ditun, zer, pago hiltzen dik. Gertuenekoa naparrotik ekartzen die, gertuenekoa. Baina behar baldin badu ekarriko di, Frantzi tio, Belgika tio, neozin lekota tio. Kilometro zero, huella de karbono, zertan ari hemen hitzeiten. Eta bertako pagaditan, zuegur batzuk bezinontzako ez dien kason, praktikamente etzeok mozteik. Parke dielako, ez dakiz zer dielako, eta bakiz zer dielako, eta parke izatek, parke izaerak, ez dik ukatzen dagokion ekoizpen jator bat kentzea. Arauen ala zeo jarrita, baina sozialki zeo gaizki ikusita. Orduan ba. Ondo, bai. Galdera denak zehatze izkiazu, baina ondo. Hoi seinale hona da. Hoi, lehen abisatza esko. Ez, lasai. Ez, hola nahi joet. Bueno, aipatuzu ez, onura publikokon bason pixkat egoera, funtzioa, uste oso zeduzula, bi gauz nahiko nituzke pixkat sakontzea. Bat da, udalekin, leheno hasizea pixkat udalekin harreman hoi, eta pixkat udalentzako ere zer eskaintzen duen onura publikoko baso horrek. Eta bestetik, baso mota horren pixkat erronka nagusik edo aurrea behi da nola ikustezun, edo aipatuzu hasieran ez, pixkat egoerare alamuz daola, eta pixkat nola ikustezun aurrea behi dare bai. A ber, herri honurako mendietako kudeaketako etekinek zeukek ja diru banaketa bat finkatuta. Diru guztia egun udalantzako dek. Baso normaletan, geon herrin batzeok, garaiko patrimonio forestal del Estado, han landatutako sail batzu bat zeudek, ia 500 hektarea, eta aizeuke bere rantxo aparte bat, ez? Aitan, 155 administrazio kobratzen dik, eta 155 udalak. Hoi aladek, bere garaien konpromisoa zalako, basoue lurre soil hartu patrimonio horrek, eta gastu guztik aurre ateatzeko baine,
ark intzitulako. Oan beste regimen bat, beste garai bat. Gaur egun, askotan, nik 100 hektareatan lan berdina egin diat, udalan menditan, baino gelditzen dek dana udalan esku. Etekin egizaten baldin bada asko o gutxi, udalan esku gelditzen dek. Banaketa batekin, 180 poltsikoa zuzenen sartzen dik udalak, eta 120 retenitzen dek hobekuntza kontun. Baino, aldundik kudeatzen dik kontu hori, hobekuntza kontu hori, baina 120 hortako dirue ere, 100 juten dek mendi horitan, herri hortako mendi horitan inbertitzeko. Orduan, 100 udala jasotzen dik. Hoidek bat. Bestea, nundi noa o zer da. Beti dek, asmatze bat, leku bati eutera dalako, ospela dalako, harritxua dalako, lurmami ona daukelako, zegozkiok landare batzuk, besta batzuk baino gehiago, edo bat, beste. Abaniku hortan, ik jokatzen dek prospekzio bat eginez, ez? Aurrea begira, hemen 60 urtea, hemen 80 urtea, ze izangoa. Inor etxean esango insiniz pinukin, larizio pinukin, oain gertatzen nahi dana, ontxo diela eta ez diela gertatuko zanik. Herri honurako menditan, etzeo goritatio, insinizetio, bereziki, lariziotik gehiago, bai. Etzeo gartainokoi, baina gaixotasun editorri dek eta pinori horik pikutara, hongo jok. Apostu bat beti zeok. Noski zeok baita ere apostue elemento naturalakin, klimakin. Izozte etxeken olako tokatu diela, egokitu diela aizetek, zoritxar bat gaizkile modun jokatuta sute bat sortu dela, behin maiotan sortu dien bezala, eta harrekit jetun derrotxe. Gordon, horikin ezin dik kontatu, ez? Baina herri honurako menditan ere eiken dan planteamentu edek etorkizunei begira han tipo bateko, era bateko baso bat sortzean. Izan lehikek espezie bakarrena, izan lehizkek mistok, frondosanak, koniferonak, bitatin astun, udalakin zer nola jokatzen deken, udalak zer nahi dun, nola ezkondu hori, eta hori, hortidek nola batxe. Ni badizkia eta emiste demoran horri bilita, zainbait detalle ez, baina nahi udal batek deba garaikoa, eta deba garaian dana kooperatiba, danak ezkurre tope, eta zinegotzi tokatu zen gizon batek alesantzian. Baina hor, bi zatitan pinu intxinisa zeban, zati bakoitze dozena bat, 14 hektareakoa, eta bat moztuan da, bigarrena, eta zer aldatu ondoren. Eta, ni planteamentu bat egin niban, eta arrek, baina, hemen oain, zenbat milioi eta dieta, etxekia zenbat zin, 20 bezala, 25 igotzok. Eta, baina horiek, zenbat urte pinu eta, 40 bat urteo, hola, entzian nueroa, desentzean, urteko, hau da honen produzioa, eta behizio jarri, hortako, atxikori jarriko garen dugu bezala, igual, guezi joan, pago edo aritz edo hortako jartzea, ez? Eta nik esaten nian, joder, vale, pero también habrá que comer algún día. Eta oioan, bere disekzioa asuntona oioan, eta ez duke behar, nere ustez, ez duke behar. Nik usten diat, beharko litzekela lehen esan dena, ekoizpena ahaztu gabe, jun eitea etorkizuneko plantazioa. Eta horrek eskatzen baldin bado koniferoa jartzea, beha bakarriko nahaztun, jarri, inungo problema ipe. Pagoa edo aritze, ni, por ejemplo, beha bakarrik aldatzez nun bezala. Ni nahazten nian beti konifero batekin. Koniferoa ostozabalori baino azkarragoa ziko zan usten, eta launduko ziona ostozabalorri gora igotzen argibila ahalik eta adar gutxigokin eta ahalik eta zuzenena, etorkizunen handi 1 urtea, izango zin pago okeo, izan zitezen
ahalik eta txusenenak eta hobeenak berezko baso baten bezala. Ahaztu gabe ekoizpen hori plantatu eta handi 100 urtea izango zana. Izaten baldin mazan, baina nik hori euki diat beti begin aurren eta usten diat gaina ala behar dola. Herri onurakoa izan, edo partikularrana izan. Horri heldu nahi goniko pixkat, ez? Aurreko elkarrezketan Jonekin egon ginen, pixkat kontu hontaz hitz egiten, ez? Eta pixkat hortik ebai jotzezan, ez? Askotan produkzioaz, edo ekonomikoaz, edo asko hitz egiten dela, baina bakoitza bere neurrin jarri behar dela, ez? Azkenen horrek denbo asko eskatzeula. Inorrek ez dula inbertsio bat iken, hemendik 40, 50, 60 urtea, ez? Pixkat hor sakontzea, eta nik uste lehen esan dula, ez? Herri onurako menditan oaindiken gehiago, ez? Oaindiken, edo, bueno, behintzat, oaindiken beste ikuspegi bat dago, ez? Orduan, pixkat hor baineko nuke pixkat sakontzea zentzu hortan, ze askotan badirudi ez dela, lehen esan zuen, ez? Onura bat epe motxekoa, ez da onura bat oso epe luzekoa, eta ez dana onura personal bateako, kasi, ez? Ja, urrungo generazioantzako, eta onura publikoko benditan, beste generazio batentzako, ez, baita, ez? Orduan, pixkat, hoi bai, irutzait bai dela esan beharrekoa, ez? Nola baite, bueno, askotan aztuik ezagula hoi, ez? Guztiz ados. Ez taulako beste zer, epelu zen inbeharreko inbertsiotan, edo lako gozta. Aldundik duela etxekiat urte pare bat, hiru agian, aldatu zian espezie batzun mozteko epea, erabat mozteko epea. Eta afektatuena izanoan eukalitue, lehen 15 urtekin moztu zeikean, eta 25 urtera iozian. Eukalitu ego eta 5 urtekin, eta hori goizenekoa, lehena. Ik zuzen esan deken bezala, 25 urtea begira nork egiten du inbertsio bat. Inork, jamás en la vida. Ingodek, familia baldin badoke, pues, pentsatuz, bueno, ikasketak ingo izkie, eta eunen baten izango dituk ez dakizer, amets bat ingo dek, eta inbertsio ez dela jonai baldin badek, pues, joko dek etzekiat, inbertsio dan, baina, hoi dek, gutxienekoa, guztiz izorratzen nahi dan, insiniz hau kontu izan, eta 25 urtezkez moztu zeikian baita, baina egia danadek, zeuken garapenakin, pues, normalen 45 urten mozten zala, behan dugu ere, baina behintzen 45. 45 urte, eta egia jo hitzeken lehen da bizi mozten dana. Pago eta joten baldin magea, gutxinez 100 urte juk. Aritzea joten baldin magea beharko izkik, hemengo, lehinzgatzagan herri onurako mendintzeok, nire ustez Gipuzkoako aristiko behena. Zaharren adalako ere, baina aristi oso ederrazeok, mendiko Kuerkus Petrea, mendiko aritzekin, eta hoi, harreke, 150, 140 urte bat zuzkik, eta ondio antzegu, mozteko kuntu ipa, Orduan, zertaz aigean hitz egiten, pixka, baita ere diskurritu behar dik, eta horrekin lotuta, CO2 edala, eta ez dakizer, huella, karbono, eta bazekiat, hau entzuten don bakarren batek, ogeiok, akaso igual esango guela, bai, baino geho egur horren transformazioa, ez dakizerta juten baldin bada, bakizerta juten baldin bada, berriro ere atmosfera dijoa karbono hori, eta ez dakizer, bai, nahi dan guztie. Baina, zenbat eta gehiago azitzen da landara bat, por definizion, azitzeko urdun eta karbono gehiago surgatu behar dik. Orduan, eta guetzen eukaliptui bakarrik etzeok, ba ezpa. Ez ukauta daukealako, pontxe pentsatzen atxo, puntu baten akaso jarri beharko dela. Baina, hori izan da, eukaliptue eskedek zeru bat. Zeti, ue azitzen dan bezala, azitzen nahi dan bitarten lanen nahi dugu, lanen, gehau bai. Ze problema dauku. Eta guzu eukeo, industri bat, Hernanin, holako negozio egite juna, eta hostia, prepauta ekarri, baina hola xatak eki. Eta Hernanin zeo papelera bat, holako egurregin lan egiten dona, eukalitu ibiltzen dona, eta erreko, Ego Amerikati, barkukarak, eo bestela, gertuenekoa, Bizkaiko erarki bukaukoek, Kantabriati, Galiziati, surtitzen dek. Eukalitu materialakin. Guk hemen eukalitu behar ez teulako.
guri hemen eukalitu kalte aukia egiten diulako. Ez tek zuzena hoi. Ez tek zuzena. Nundare gue kilometro zerok, nundare gue huella de karbono famosok, nundare histori hori danak. Eta ni poltsikotea eta dan hau, mukik atatzeko, beste telea zoket, beti telazko ebiltzen dira nik generalen, baina gaur, uera isamarnola nabilen, paperezkoare, bai. Baina, holakoa ibiltzeik mundu guztik eunero. Noski, komonen, pasatzen gaitu danok, más o menos, eunero baita. Hoi, nundi atatzen dalakon, zeruti hola inda eroitzen dalakon, ez. Konstiente izan bardik izartea, ze mundutan garen, eta zertan jokatzen egean, eta beste gainentzik joan behar hau, garai baten gu handi ume ginenen, eta nik 76 zuzkat, egun da 76 urte, zapi gume erize jarrentzaien, da jarrentzaien telak, altzan bezalako, eta mukizapik danak itun telak, eta dana hoan olakoa, urdun, bizigatuk bizigean bezala, eta bizigatuk oso ondo, eta ojala, okerra hori ez teila izan, baino, ez diatuzte konstiente geanik, zer behar daren gu bizigean bezala bizitzen jarraitzeko. Nik horri gehituko nioke, zuk ejemplona jarri zu, eta beste bat da igual, biomasa, askotan itzin, biomasaz, badao moda bat, edo, nolait esateko ez, nolait energia berriztagarriena, eta, pixka biomasa, bai zure espala eta bai peleta, eta horrek ere, horreako espezie egokinak ere, akaso ez dira, kontradikzio horiek ere badaudela, ez, baina zuke aipatzen beste ejemplo bat, de rabiosa aktualidad esango ditzen bezala, ez, eta badala hoire, koktelera hortan, ez, eta benetan ze espezie landatu nahi dituen hortan ere, egon beharko lukenak, ez. Dudai, tikinik gabe, eta eukalitu gortagan funtzionatuko likek, ondo funtzionatzen nik etxean garaien erre izan dunean, da oantxe bertan eukera bat zeukeat, eta demo asko baino nago, erreko diago, normalen pago erretzen diago, urten guetxen 10 bat ona behintzet erretzen dituk, eta hoi, normalen pagoa izaten baldin bare nagusiki, oain partidatxoat eukalitu izan dira, eta erreko diago gero, baina, eske, hoi, dek nahi eta ez, biomasakin, a ber, puntu bat bai aipatu nahi nik, biomasakin hemen daun problema nik usten dira kompetentzie papergintzako sektorekin. Biomasa enfokatzen baldin bada, esan den bezala, plantazio gehin hartarako bideratuta, bale. Biomasa planteatzen baldin bada, oain arte planteatu den bezala, basogintza guzten zitun ondakinek nolabaite aprobetxatzeko, oidek, inviable 100%. 100%, ekonomikamente dek, una ruina. Biomasa zuzendutzen baldin badek, oinarritzen baldin badek, dauzkun pagaditan bakanketak, basogintza jator bat eginez, baina han atatzen da egur hori, zatio, zorionez uzoritxarrez, guk dauzkun pagadik gehienak, ez danak noski, baina gehienak dituk, kalidade teknologiko aldetio nahiko justukok, eta eskasak dienak asko. Orduan, eskasak dien hori eta basogintza jator bat aplikatuz, etorkizuneako pagadi onak sortu ditzezenan, bitarten ateatzen dan egurroi erabiltzea biomasatarako, bale. Beste gauza batzutako rendimendu ematen duen bezala, biomasatako ere emango likek. Baina, zerek nire ustez hori bik. Noski zerrate egitako eta despojo eta hori gaurko honen pelet egiteko eta ibiltzen dienak, baina plantazio gehitea espreski biomasatarako edo bestela pagaritako basogintza. Pinuritan eta baten da besten da, ez de posible. Han gelditzen dien adarra, puntak, ez dakiz zer, beste gaintzikoa papelera, ozerra horti ezin lehigek. Eta dek, behar dana zio-zi. Eta enpresak bazerek, hemen behazen bat bazeok, basotatio atatzen dien hainbat material, ara ematen dienak, pinuri bat moztean nahi danen, pinuritan tarten egoten ditu bestelako espezie batzuk, eta beste, eta, nausiki olakok, pinuk igual
txarrak puskatuta baldin bat zeuden, neurri jakin bat eduki ez eta galera asko daukena paperera bilaltzekota, pues horrea sartzen dizkie eta hor, egiten dizkie espalak eta espal horrekin funtzionatzen die. Eta dek irteera bat, baina oinek lurren eukita. Eta nik, desde luego, apuesto inbarbanuke biomasan ingurun, ingonik apuestu klaroa plantazio ginasi, eta esan ez, dane bezala bestatzu, pauloniak eta ez da gizera bakizan, oso urte gutxina zitzen dienak, eta jarri, eta ez hau dijoa ontako. Eta punto, hortio. Hortio nik usten diat izan leitekela etekin bat, biomasa sortzeko. Eta zirkulo hortan, plantazio horrek garaiz denbora gutxin hasiko danak karbono aldetik eukiko bere asuntoa, pasatuko dek erretzea eta harrek behize ekarriko karbono ginetzek ezer, baina ala ez da guztize, nik usten diat eta dinamizatzaile bezala basogintza, basozale sektoreako izan zitekek. Bueno, beti deu parentesi txiki bat elkarrizketa guztitan, programa hau horrexan iken dalako, eta horrexan grabatzen dalako, eta bizkat gustatzen zaigulako, gure gonbidatu horrexai buruz galdetzea, zoe kasun lotura desente hau kezu horrexakin. Pixkoa bai. Orduan, beti galdetze horrexako proiektuan ingurun, orduan zurire galtu nahiko benizuke, bizkat nola ikustezun, edo bizkat, nahiko gertutik ezautzezulako, beste ikusuntu bat eukitzeko. Nik, zesango jat, horrexan daun proiektue izan ez balitz, ez diat, imaginatzen ze izan ziren horrexa, bai artegie, gaztandegie, argindarrakin, baina bereziki hasita artegie eta harrek dauken inguruntzako eta bertako biztanlegontzako lotura, hainbat terreno, ia otari eta komeri bihurtzen izienak, hain berreskuratzea eta berrerabiltzea larre bezala, Solizarren sortzen duen artasoro potente hori, eta beste, eta netzako ez diat imaginatzen hori gabe zer izango litzaken. Eta artegie, han, gaztainan, zuloaten daun zerbait, berta jutez baiz ikusteztana, gaztandegi ere berrie etziket, bukauko aldezu eunen bateen, saiatzen nahi. Baina, ere han, ez tala zerbait, litzartzako kruzen jarri eta behi daut, eta ikustalde gue, ez tala olako ezerre. Baina hemengo lotura, hemengo mamie, eiken dona, aparte, izan dena, argindarran asunto hori, eta beste, eunen baten hona, etorrerko jau, debaldez tartan hemen dago zu eta, aportxain barko jau, hanik, ez nauk imaginatzen zer izan zitekeen horrexa, nik ez auto non horrexa. Nik ez auto non horrexa, baserri kuadrilla bat, eta herri bat, eta jende batan, da ondo moldatzeitzen, da bigarren familie hemengoa diat, ondo hartu izan inoan, atxetama hemengo netzago jende ezin hobe izan itun, eta niz esango jat ez, baina hoi berroi urte gerogoa, martxa hartan izan baldin balitz, ze izango zan hau, zero, etxe berrik, ematen dion bizikin, nahi eta ez, zerbaiten movimentu izango goan, ez, baina nik usten diat, pelota itxe izango zenbaiten aurren, baina tarte neotek, eman dioken da, ikin batean ondan jendeek, eman diozuen bultzaizoi, nik usten diat izan dela potentea. Luego pagas. Rondan kontu. Horrexataz, horrexako kapitulua bizkat izteko, baita ere horrexakin harreman handi eukizu baso gintzane bai. Eta, bai jakin, bizkat
zehaztuta, jake horrexa zaigan, pixkat horrexako basogintzaz daukezun iritzie, edo jakineko nuke. Iritzie, erronkak, bueno, libre. A ber, hasiko nago horrexan aliatu baino lehen, oinarri batekin. Herri onurak omendik, orokorren, ditu kalitatez eskaxenekok bazar guztitan. Batetio, baserrietatio, gertuen zeren terrenok, herritatio, gertuen zeren terrenok, jabetza pribatuana aliatu dielako mendeetan zehar, eta herri onurako gelditu ditu, pues, han, urruti eta plan hortan. Alde hortatio, nik esango nikek excepziok diela Leintz Gatzagak zeukek herri onurako mendie orokorren kalitate onekoa, ez dauken basoa, pagarie kalitate oso txarrekoa zeukek, bere garaien pues, gatza sortzeko eta bat eta beste biomasa, indarra handi sortzen zuelako, bereziki, eta bueno, azkeneko 22 urten, India ulana zatika, harri buelta ematen bertako genetika, bertako pagotatio bir sortu, urrungo belaunaldi bat, eta etorkizuna egiten, ez? Eta oinati zeuke beste mendi bat, nun dek, siniste zine, goikoa, Arabako mugan da, beste mugatzutan handaren sailek, partikularra ditu, beran darenak partikularra ditu, eta tarten daun solomiloa ederrena herri onurako mendiedek, etxo sinistik, artia mendiedik izena. Increíble. Zati, normalen izango gukek, artia mendie bukatzen den mailati, gora eolikok dareneko hartaino, ue izango gukek publikoa, normalen, nahanez. Horexa etorrita. Horexa zoritxarrez, etzuzkek terreno kalitatez bikainek eta gutxioik ez. Etzuzkek, pues, kiroinopodoko terreno gehienak. Oidek, netzako problema. Orduan, hemengo basogintza jonbarko ligek, landare frugal esan dienak, exigentzi gutxi dutenak bizitzeko, hala ere, azitzen dienak, eta tarten, pues, korte bat eta errenta bat udalari ematen diona. Udal gurea atangoa bezala herri potentea izaniki, ekonomikoki, pues, milioi batzuk tarteka, milioi pesetak. Kontotu ez lehen hori. Urduan. Diru askotaz pestatan itzik. Pestatan. Urduan, tarten, hainbeste urtetik behin, golpetxo bat jasoz. Urduan udalen egongo dienak, egongo dituk eta haike beharrak izango izkie, eta holago golpe batek, onura ikartzen dolako. Beste aldea, lektura, gaurko egunekoa izango litzakena dek, olako plantazioiko, olako zei jartzen lekun, esan, eskaxa eta baldin bada, eta oandita motibo egin utzi, berezkoa, pues, artea baldin bada, zinurri baldin bada, ez dakizer baldin bada, aukera badek. Nerea ez, zetio, handio, basurde geharki biliko txuk, gazari geharki biliko txuk, eta hori dana, baina handio, etxeok, maien jarri behar da 100 ogioi lortzeko etxeok ezer. Eta oidek nik lehen esan dia behin minutan, eta nik onartzen ez deten zerbait. Eta basogintza eta sustengarri behar baldin bado, behar dik 100 ogioi maien jartzeko zerbait behar dik. Nahi baldin badare alako 10 hektare horitatio ekoizpenea jarriko izkio 2 o 3 aldienak eta beste gutxiko izkio ez da izer, kompensazio bat egin baldin balike, bale. Ni ez nauk erabat aldeatea juten da gutxioik usten diat danantzako eta danontzako behar dola lekue eta joera, baino danontzako. Ez produzioa haitxu ezkeo fuera, produzioa ez. Ez produzitu inbarra dugu. Kale nortxe produzitzen daba. Jendea zerta joten da lantegita. Zer da? Inteligencia artificial, 3 punto no sé qué, 5 punto no sé cuántos, o 47 punto ez da izer. Zerta goatza? Amerikata ez da izer saltzen deula, Alemanine, los amos gehala, ez da izer, Txinan egu enpresa badarela ez da izeiten duenak, Mexikon badarela ez da, hoi zer da? Produzitzen ez alda? Hor produzitu eta hilero kobratzen deunakin, ez algea batea eta beste ifi eta afa hiltzen.
Orduan, produzitzea arlo baten libre baldin bada, danetan behar dik. Danetan, zeatik danetatio behar dik, eguneroko gire lortu. Zeatik kalen izan leike todo libre, eta behin handi atatzen garen ez ocio, paz y esparcimiento. Ez. Hoi ez tekola. Elige behar. Hola dek, baina elige behar. Eta gutxi egike. Da, huile del carbono eta hori danak, eta komuntu asko, baina astegu gara hilatzen danen, trank, arrankao, ike me boi. Da, izan gaitezen, serio xagoko, izan gaitezen, etzekeat, joder. Bada esaldi bat asko uste zaitena, da koherentzia absolutoa ez da existitzen. Ez, baina inkoherentzia absolutoa, bai, eta ez tik behar. Hemen, horrexako puntan bizidan, antzako, jarri exigentzik, hau, egon bardik, hola, estampat, eta gaur eta hemen diurte betea, hola egon bardik honek. Nik han beheran esan dealako. Ez, gauza ez tekola, elike gola behar. Eta horrea jau gatuk, eta ni horrek bentzik, nahi gabe gaundinetako eman dizkianak nire lanbiden hori izan dek. Jende mentalia horrekin, pues hoi, nahi tokatu zaia, pues aiako harriko herrik etako mendik amatea, debagaraiko bai, eta bueno, tarten goierriko, eta daneti ez. Joder, dituk udal potentek, ikusten deanak, milion arriba, milion abajo, kasi que... Han ez dakitzer, oain kaleen, tranquilidad, zein behar da, hau txikitu behar aldan pabelloi egiteko. Venga, pabelloi egingo dugu. Ez? Hemengo aiztik eta nuntzien ba. Hemengo suficientzia, nola da noi, alimentaria eta hemengo sorok eta nuntzien ba. Hemen, bizkarrotan ala, ez? Han beko zelaiaitan, pabelloia daren hartan. Urdun, joder, coherencia absoluta no, pero incoherencia absoluta tampoco. Bai. Hoxe, azkenengo galderetako bat hoxe neuken, ez? Bizkat, eta ja igual aurreatu zea, baina, bueno, agar osatuko zuen. Bueno, aipatu zu, behin baino gehiotan, ibilbide luzea aukizula basogintza kontan, pasioz, gaina zehorrek aitortu zu, baina, bueno, nabari da. Hoi galtu horrezu, bizkat, ze irakaspen utzi izun, edo bizkat, ja bizkat aurreatu zu, baina, dola galdera potolo eta hola borobiltzeko itakoa. Irakaspen ikutzi ez diatuzte ingatik. Ez, a ber, eske gauza aldatu dek ikaragarri. Ni mundu horta sortu nitzenen, a ber, etxeti hasita. Zaharra okiko zeoan miresmen bat eta zeoan, errespeto bat. Ni mundu honta sortu nitzenen, nik izautu nizkia, pues, hemen basozain ibiltzen zen Angel Peralta Domínguez. Gizona, pues, Monkaio azpiko herri baten jaio, eta, pues, bueno, pues, destinoz, honea tokau, eta hementxe, guarda. Eta, bezala, ezautu nizkian, teknikari mailan da, nire veteranok izan zienak, danak gaina geho pasatu dituen aldundira ere, baina nik ezautu nizkian, Donostiko Agirre Miramon kalentzeon ikonako izan dako ofizinan, eta nik danak eta hautza aldatzea iz, eta nik etzekea behatzenean instituzioa atzupezela, eta itxun, ni geroa bihurtu nintzen bezala, gizon bat adin gehiokin eta resabia usan dan tipoa, eta izatia ikzerean, pues, de vuelta zerean, nik izautu nitxoneago, baina nik ikusten izkian, ez idolo batzuk, baina bai, ibilbide bat zeukenak, ikasketa batzuk noski, ni bezala, ni arte bukatzeko nean, baina ia inda zeuzkenak, eta ibilbide bat lanen izan dako, eta nahi eta ez, egie bat baldin bada absolutadek, ie lana ez teala ikasten eunero baizik. Eta jarraitzen baldin badak, ikasten juteiz, hobetzen juteiz. Eta jendeaik hortantzerean, ikasketataz, bai, eukiko ziren, baina ben ibilbide profesionala indazerean. Eta haik tatio, si esto, si lo otro, erderazko, izatean generalen dana, eta aquello, pa aquí, tal, sí, porque allí pasó esto y allí hicimos lo otro, y sí, haciendo el deslinde del monte no sé qué, tal.
basozainek, pues gaurko honen gehienak sartu berri gaztek zerek. Ofizioik ez daukeenak, ez hobek eta ez okerragoik, ofizioik ez daukeenak, motiboik ez duelako handio. Baina, ni tokatu nitzenak itxun, veterano jendea. Eta veteranoke, nik oain itxean bezala, las batallas del abuelo Cebolleta, pues hoi, indegek, mentra de aquí, me sale de aquí, oindegek entzun, eta entzuten baldin badek, eta nik entzun itxenean, sin más, inungo ezer pentsau zarrai etxene entzun itxenean da, airire entzun itxenean, eta hango pasaizoa ikin eta bat eta beste, juteiz jantzten zer gertatzen da, nola, ozeatio bat, o beste, enkizun hau itxeko garaien herri hartako kino, udal hartako kino, ez dakiz zer izan zan, o beste izan zan, o ez dakiz zer, o bakiz zer. Hoi, eta ire ibilbide profesionalen ikasten da ez itzen juteko, garatzen juteko, olakoa berde, eta gaurko niretzeko lokoik. Gaurko niretzeko lokoik. Eta denbora gitxo zemaki hau, sortzen dien berrik, igotzok ze mailatako din, bakoitzek eukikoik be diploma o be lo que sea, hola besapen, eta ia mundu guztiri nintzaio, ez da mundu egin sortzen dela, eta ez tegola. Ez tegola, eta gutxioik, Orduan, ni ze usten dut, zero. Eta pena ematen txik, pena ematen txik, zatio, hainbeste urte, pasa inguru batzutan, hainbeste pasaizo bauzkek, bide bat eiteko garaien, ze arazo izan dako honekin, o bestelakokin, o lurrekin, ingurukin, o zingauzakin, eta kontauko ituzkenak, eta jendea pixkat jabetzen, o jantzten, o juteko, hau iteko alakokin permisoa eskatu den doan, eta hau lortu den doan, da bestela ingen doan, da hau ingen doan oneatio, besteatio, ezoke oso egoki hemen eitea, baina ingen doan oneati eta areatio, atzetio, esatea, gaurko honen, lehinz gatzako pagari hori ikusita, esango leuken bezala, baina mierda. Pagari bezala, ostoz jartzen dienen, oso politxedek, dana pagariek, eta sartzen baldin baiz, hango ipurto gerraik, eta 10 aldiz, o 20 aldiz, moztu dienak, eta ia azpiko sustraiek, indarrek ez daukeenak, ematen duen zepa haue, altzuma haue, tente txusenea emateko, hola ipurto gerdana, papelera Frantzia garaien hainbeste tonelada junitun, zati bestela etzan empleatzeik. Hortaino, baina zeati dau hoi. Lehenko tonto zien, etzekien basogintzan egiten, mugea pasau eta beste alde Naparron, los putos amos de la barraka, perdón, basogintza, pagaritako basogintzan bereziki, eta hemen ez, hemen idei egitzeuken, ez gauza gestiola, dana daukea zergati bat. Eta zergaiti hori zautzez baldin badeo, degoi, jun eta aurreko golpeen. No, bastidiez, nune hondi hemen aurreago, hau izateko hemen. Ez tekoi, eta transmisio hori edo kito. Eta nahi pena izu herri mantzeik. Baina, elokei. Bukaera, zehar beste laburtzeko zehar hona zala. Honea xe prestatutakoa bintzat, o bintzat gutxi gora bera zehatutakoa. Hasieran galtu ze espero zuen elkarrezketatik, bukaeran ze sensazio egin gatu ze? Ona, usten dian nire batallita kontau dela, eta he venido a hablar de mi libro, lehen atarin izan den bezala, eta usten diat nausiki nire liburu dut zitzin dela, eta entzulego, izan dela magnanimo eskuzabal. Azkenengo eskaeratxo bat, beti ike dugu, ja kamara ibei da, minututxo baten, bizkat, jende animatzea elkarrezketa hori entzutea, eta bizkat topatuko un elkarrezketa hori entzuteunen, orduan, hau bai, zu kamara ibei da, minuto de oro esatean. Minuto de oro, kobra, atatzen gani. A ber, nik noski, hiloa izaki gonbitxe intziana ez nola esan. Eta konfiantza osoz, etorri honea, beste ozin lekota jungo nintzen bezala bai, batallita kontatzea, baina ondo ez. Nik uste jendea honea etortzea, itzeitea eoki dala, zati mundu guztik zeuke hau gure arlo baten edo gen batallita kontatzeko, eta entzuteko behiz, ni entzule eskasa baldin banaiz ere,
baina nik usten diat, zertaz interesatzen zat nahi gai bat edo bestea, danok zaukeagulako zerbait interesatzen dana, pues, gai hori jorratzen dien ezkeoz, pues, segi programari eta batena eta besteena, pues, tokatuko dala entzutea eta gustoko izan ditekela. Orduan, animo. Bueno, eskerrik asko, Vicente. Placer bat. Eta, batzuei nola ez eskerrak zuei ere horregoteatik, eta beti bezala urrungoan hobeto. Venga, eskerrik asko.